Gaur, hezkuntza publikoaren gehiengo sindikala, lanbide heziketako irakasleen asanbladarekin batera, kalera atera gara berriro. Hezkuntza departamentuari eta Nafarroako gobernu osoari gure mezua helarazteko. Lanbide heziketak bereziki eta hezkuntza publiko osoak oro har, egiturazko arazo oso kezkagarriak dauzkate aspalditik. Egoera hau aldatzeko, inbertsio ekonomiko handiagoa eta planteamendu pedagogiko eta politiko serioak eta ausartak behar dira. Baliabide eta ardurik ez duen, gehiagizko ratioak dituen eta espazio egokirik ez duen lanbide heziketa publiko batek, ezin du inklusiboa izan, ez da kalitatezko ere, eta ezin du bere funtzio soziala bete. Irakasleak nazkatuta daude, egoeraz kontzientziatuta daude eta mobilizatu egiten dira. Nafarroako gobernuak bitartean bestaldera begira dago, eta ez du erantzukizunik bere gain hartzen. Hezkuntza departamentuak ez du aldaketa esanguratsurik ezarri nahi. Gainera, bere geldotasuna edo ekintza eza ezkutatzen saiatzen ari da. Ez gara geldituko gure aldarrikapenak lortu arte. Kalitatezko lanbide heziketa eta hezkuntza sistema publiko duina ezinbestekoak ditugulako. Greba egun elkataratze eta itxieldetetik gatoz, baina agian gure ekintzak indartzeko unea iritsi da. Lanbide heziketa borrokan. Inbertsio gehiago orain, lanbide heziketa borrokan.